Ez dut ardura ukan olako paradarik ene ikerketa aurkezteko, hainitz terrenoan bainiz. Pixka bat goiz da egiteko ikerketaren emaitzak zinez argitaratzeko edo plazaratzeko, baina entxatuko niz esplikatzen zer egiten dutan azkenean, zer metodologia erabiltzen dutan ene problematikak erantzuteko. Eta pixka bat ere alaike nahiko nituzke, orain arte atseman dituzten puntu importante batzu agerian eman edo aipatu hemen. Beraz hemen ikusten duzu ene ikerketaren behin-behineko izenburua. Hizkuntza gutituak, kultur politikak eta ikusentzunezkoa Euskal Zinema Ipar Euskal Herrian. Eta hasi baino lehen ejan nahi nuke azken parte hori Euskal Zinema Ipar Euskal Herrian hastapen batean etzela hola deitzen. Deitzen zela Euskal Zinemaren edapena Ipar Euskal Herrian. Batez ere problematika baten inguruan lan egiten bainuen, hortan hasi nintzen, banaketaren gaia nuen johatzen. Hegoaldean badira hainitz film ekoitziak direnak eta badu orain momentu bat, Euskal Film, eta badira beti zailtasunak iparaldetik ikusi ahal izaiteko. Eta beraz, hastapeneko gaia zinez hori nuen, baina bi urte horietan ikusi dut terrenoaren aldetik bi gauza desberdin azkenean, alde batetik banaketaren gaia, edapenaren gaia, etzela bakarrik manera isolatuan edo hartzen ahal, biziki lotua zela ere filmen ekoizpenaren inguruko muntaketak eta lotua zela ere edapen sareari, ez? Edatzeko, banatzeko behar dela ere sare bat, behar dira tresna batzu. Eta bestaldetik ikusi ditut ere hainbat iniziatiba, dinamika berri, gauzak gertatzen Ipar Euskal Herrian zinemaren inguruan, eta Euskal Zinemaren inguruan baita ere. Eta beraz, gaur jentsatuko niz ikuspegi zabalago bat proposatzen, banaketak badu beti leku importantea ene ikerketan, baina azkenean zinemaren egoera zentzu zabalago batean hartzen dut gaitzat. Tituluak ulertarazten dauzun bezala, nik Euskal Zinema dut ikertzen, baina soziologia politikoaren hildotik, hemen ez dautzuet eginen Euskal Filmen irakorketa artistiko bat. Ni azkenean interesatzen nauena ez da hori, gehiago azkenean so egiten dut nola sortzen diren filmak, nola egiten diren, nola finantzatzen diren, eta batez ere interesatzen nauenak ere da zer egiten duten ere podere publikoek Euskal Zinema laguntzeko eta zer egina den azkenean hori bultzatzeko. Beraz, ejan bezala hiru ardatz aipatuko ditut gaur, Euskal Zinemaren banaketa Ipar Euskal Herrian, zinema sektorearen egoera zertan den Ipar Euskal Herrian ere aipatuko dautzuet, eta beraz, erakunde publikoen jola. Justu zehaztapen batzu, nik Euskal Zinema aipatzen dutalarik, Euskarazko zinema dut aipatzen batez ere, nahiz eta batzutan adibidez dokumentaren kasuan muga ez dena inargia. Zinema arloan normalean jaiten da Euskal edo hori jatorria da itzinen emaiten, baina nik jatorria aipatzeko Ipar Euskal Herriko edo Euskal Herriko zinema terminologia baliatuko dut. Eta beste zehaztapen bat ere nahiko nukena egin, da banaketa eta edapenaren arteko desberdintasuna. Banaketa hitza aipatzen delarik, zinez aipatzen da ofizio bat, bitartekaritza da azkenean banaketa, nola filma bat eramaiten den zirkuitu komertzial ahun batetarat. Eta edapena hitza erabiltzen dutalarik, hor aipatzen dut filmaren erakustea zentzu zabalago batean. Eta beraz nik ikertzen dutan, hori ulertu duzu Ipar Euskal Herria da sustut, eta 2015, 2021 urtean artean ikertzen dut beraz hori. Hasi baino lehen, nahi nuke justu pixkat literatura zientifikoaz edo aurrekariez bizpairu zehan nahi dituzke.
Egan nahi nuke hizkuntza gutxituetan den ikusentzunezkoa eta edabideak oroak ikertuak direla munduko hainbat herrialdeetan. Hemen aipatzeko, Euskal Herriko Unibertsitatean adibidez hainbat lan eginak dira, hortaz. Aipatzeko gainetik, baina publikatzen dute artikulu bat nor ikerketa taldekoek, nire ikerketa talde hortan iz, 2013an, The Public Sphere and Normalization of Minority Languages, an Analysis of Basque Television in Light of Other Experiences in Europe. Beraz, telebista eta hizkuntza gutxituen inguruko artikulu bat. Aipatzen alda ere behiki Josu Martinezak liburu bat publikatu duela UE-urekin, irudiz eta euskaraz gure hizkuntzaren zinema, gure zinemaren hizkuntza. Beste leku batzuetan, adibidez Galizian ere, artikulu bat publikatzen dute Cuadernos de Información y Comunicación kazetan, deitzen dena Cines Nacionales y Lenguas No Hegemónicas, la invisibilidad del gallego frente a las políticas de diversidad cultural. Edo bestela ere, badira ere ikerlariak, irlandes zinema, mauri zinema ere ikertzen dutenak. Frantzian ahatik, oartzen gira badirela ikerketa hainitz eginak direnak zinemaren inguruan, zinema industriaren inguruan, irudien kontsumoaren inguruan, numerikoak ukanduen eragina ere hori hortan. Bada hola literatura zientifiko biziki handia zinemaren inguruan, baina nahatik hizkuntza gutituen gaia ikusentzunezkoan edo zineman ez da ere hainbeste tratatua den gai bat. Izan dira, badira hola txosten batzu eginak izan direnak hainbat tresna hola pixka bat aipatzen dutenak mediak eta edabideak eta ikusentzunezkoak, aipatzeko 2013an adibidez, eta hori ikusten alda Frantziako Kultur Ministeritzaren webgunean txosten bat deitzen dena redéfinir une politique publique en faveur des langues régionales et de la pluralité linguistique interne. Zenetan ere ikusten alden aipatzen duten nola zeleku uzten duen France 3 kateak eskualdeetako hizkuntzai. Baina hori guztiak gaiteko, gai hori frantziar lujaldean ez dela biziki tratatua, ez da azkenean hizkuntza, ez da gai bat bezala identifikatua, ez da ere zinema laguntzen duten egituren aldetik. Zehen zen, galde egiten balimada Centre National du Cinemari, galde egiten balimada badakiten ez urte batean ze hizkuntzetan izan diren, atera diren filmak, ez dakite erantzuten. Eta eskualdeari begira, Akitania Behiari filma bat euskaraz proposatzen balimada, balorizatua izanen da lujaldearekin lotura gehiago baitu, baina hori baino urgunago ez doa gogoeta. Zinemak Frantzian badu babes politiko biziki handia, maila guzietan, bada salbuespen kulturala, anistasunaren izenean biziki gora aipatzen dena, ez, Frantzian bada kultura hori, baina azkenean hori da gehiago frantses kultura eta frantses zinema babesteko nazioartean, ez eta egiazki barneko anistasun kulturala edo hizkuntza anistasuna babesteko tresna bat. Aparte hori eginik, ikerketaren helburuak zein dira, ejan dut, alde batetik nahi ditut identifikatu zein diren oztopoak beraz banaketaren arloan, euskal zinema banatzeko. Begiratu ere gaur egun zertan den Ipar Euskal Herrian arloa, nor diren eragileak, zer diren haien proiektuak, badirenez proiektu batzu lujaldean euskaraz, eta nola gauzatzeko asmoa duten, zer hageman duten beren proiektuetan lujaldearekin, mugaz gaindiarekin baita ere, eta zer diren beren beharrak. Eta azken gauza, ejan dut, poderi publikoek nola eragiten duten sektore horretan, eragiten dutenez, eta beraz zer tresna edo zer neurri garatzen ahal liteken.
nola lan egiten dut, beraz, 3 ardatz importante edo nagusi bat ditut ene metodologian. Alde batetik esku hartze ikerketa egiten dut, hori egan nahi du direktuki terrenoarekin lan egiten dutala. Sinpleki esplikatzeko, 2018an sortu zen Gastibetza filmak deitzen den ekoiztetxe bat eta banaketa etxe bat. Eta haiekin lan egiten dut, euskal filmak banatzen eta proposatzen Ipar Euskal Herriko zinemer. Eta hortik ondorioztatzen dut terrenotik azkenean zer diren topatzen dituzten oztopoak edo aukerak. Bigarren ardatz importante bat ene metodologian, klasikoago, elkarrizketak egiten ditut sektoreko profesionalekin, beraz sortzaileekin, Ipar Euskal Herriko ekoizleekin, teknikari ezberdinekin, banatzaileekin edo zinema geletako langileekin, formakuntza egiturekin ere egiten ditut. Orain arte egin ditut 25 bat, hemen ez ditut denak aipatzeko, baina eginen dut pixka bat, fokus bat, sortzaileekin egin ditudan elkarrizketen inguruan ateratzen diren ondorio zenbaitzu aipatuz. Eta azken ardatz importanta, erakunde publikoen politika eta neurriak aztertzen ditut. Eta hori egiteko begiratzen ditut bai beren politikak zein diren. Datu kuantitatiboak ere biltzen ditut eta ikusten dut ze finantzamendu bide baden ere edo ze finantzamendu bide proposatzen duten. Eta azkenik, direktuki ere elkarlanean ari naiz pixka bat haiekin, gaur egun haiek ere gogoetatzen baitute sektoreari begira nola esku hartzen duten. Hemen eman ditut beraz ikertzen ditutan erakundeak, beraz Euskal Kultura erakundea, Euskararen erakunde publikoa, Hirigune elkargoa, departamendua eta gero Akitania Berria, eta bera agentzia, l'Agence du Livre, du Cinéma et de l'Audiovisuel, Euroeskualdea ere, Euskadi Nafarroa Akitania Berria, eta CNC-ko datuak. Eta hemen aipatuko ditut zinez lekukoak, egan nahi baita EKE, EEP, Hirigune elkargoa eta departamendua. Beraz hasiko niz banaketa aipatuz. Egan bezala, beraz egoaldean eta batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan, bada zinemaren industria bat, egonkortua, eta beraz badu orain 15 urte baino gehiago egiten direla Euskal filmak, beraz badirela bai egileak, bai eta ere ekoiztetxeak, Euskaraz egiten dutenak. Bi aipatzeko, bakarrik 2005an Aupa Etxebeste filma egin zuten Telmo Esnal eta Asier Altunak. Film horrek egin zituen 70.000 ikusle. Eta hola hasi zen hori aintzin, zuen 12 urte etzela izan beste euskarazko filmik. Eta hortik aitzina, hainbat izan dira, 30 bat fikzio geroztik. Eta beste bat ere aipatu nahiko nukena, Handia filma, hori 2017an egin zutena, Aitor Arregi eta Jon Garañok. Eta film horrek egin zituen 168.000 ikusle Espainian. Eta ukan zuen zinezko ere ezagupena, 10 bat goia eskuratu baitzituen. Horretarik batzua aipatzeko, eneko sagardoiak ukan zituen ukan zuen errebelazioaren saria, bidoi onenaren saria ere ukan zuen filmak, eta Laurent Dufresh, hemen bere argazki bat eman dut, berak ukan zuen ere muntai onenaren saria, eta bera Endaia Jada, hainitz ari da hegoaldeko ekoizpenetan lanean. Beraz, hori erraiteko problematika ez dela berria, eta hastapenetik bazela ere gogoeta hori, nola erakutsi film horiek hemen Ipar Euskal Herrian. Eta 2010 urteetan, garren hamarkadan, hasi ziren plantan emaiten tresna batzu. Aipatzen alda 2012an adibidez Zinegin festivalaren, Azparneko Zinegin festivalaren lehen edizioa izan zela, eta berek hasi zirela ere problematika horren plazaratzen nunbait eta erantzun bat emaiten. Eta hemen ikusten alduzu ere argazki bat 2013koa, lekuko profesional zenbaitzuek, ikusten aldira zinema geletako
kudeatzaile batzu, edo ikusten handa ere kanaldeko Simon Carrer adibidez, profesionalek deia bazuten gogo eta hori nola egiten alda hori erantzun bat emaiteko problema hori. Eta orduan sortu zen 2014an hasi ziren zinez Atalant zinemagela eta EKAE erantzun bat emaiten, sortu zen hastapenean egin zuten Asher eta Biok dokumentalaren banaketa bat, Ipar Euskal Herrian, eksperimentazio hortik abiaturik, sortu zen gero Gabarra Films deitzen den egitura, eta hainbat urtez, beraz, haiek 10 film atera dituzte, batzua aipatzeko, Amama, Oreina, Handia, Dantza, Blakiz Beltza, filmak haiek banatu zituzten. Eta beraz 2018an erran bezala, Gazti Beltza filmak ekoizpen eta banaketa etxea sortu zuten. Beraz hori hemengo kultureragile batzuek, Simon Fuchs, Manes Fuchs, Einaut Castagne, berek non-filma egin zuten 2018an. Kati Pochelu ere proiektuari lotu zen, hor arte bera Euskara teknikaria zen, baina zinegin festivalaren sortzailetarik bat da baita ere. Eta Josu Martinez ere proiektuaren eramaileetarik bat da, bera ikerlaria da EHUn, dokumental gintzan ari zan da batez ere, baina hasi da 2018an ere fikzioak egiten eta hori bai gurin. Beraz, berek hori abiatu zuten eta nire haiekin hasi nintzen beraz proiektu hortan, filmak banatzen eta geroztik beraz 2018 eta 2021 urtean artean, konutan hartuz beraz 10 hilabetez zinemagelak etxiak egon direla, 12 film luze proposatuak izan dira iparraldeko geletan, genero ezberdinetakoak ikusten duzu bezala, badira animaziozko filmak, dokumental frango, bainan fikzioak baita ere. Beraz, ondorio zenbaitzu, jandut, zendako beraz azkenean zergatik azkenean zaila da film horien erakustea hemen. Lehenik, ulertu behar da, aktibitate biziki komertziala dela, berez banaketa. Horrek ezan nahi du, joan behar dela eskubideen negoziatzerat, film baten banatzeko. Eta gero, merkatuan sartu behar dela film hori. Beraz, Ipar Euskal Herrian bakarrik banatzea ez da aktibitate bizigarri bat. Hori da lehen problematika eta horrendako hain komplikatua da edo ez da hain naturalki egiten. Azkenean, bide ahunta da erostea eroskubideak, frantziak lujalde guzirako, eta gero, zinemetan proposatzea, beraz horrek nahi du sartzeko puru importante bat egin behar dela inbertsioa jantable bilakaratzeko, eta gero joan behar da ere beste pantailetara negoziatzera, telebistekin, plataformekin, eta bar. Beraz, aktibitate biziki komertziala, gaur egun ez dena Ipar Euskal Herrian bizigarri. Erakundeak ere ez dute laguntzen beraz aktibitate hori, biziki komertziala izanik ez da beren ejola berez. Garai batez, beraz, Euskal Kultur erakundeak laguntzen zuen, hori Gabarrak egiten zuelarik, baina laguntza hori gaur egun bilakatu da zinema geler zuzendua den laguntza bat, beraz haiek lagunduak dira bai gaualdien antolatzeko, euskal filmak erakusteko, filmen ekipak dinarazteko edo itzupenak egiteko, baina ez da banaketarako laguntza zuzenik. Laguntzak bat dira zen, beraz Centre National du Cineman, baina behar da justifikatu aktibitate azkar bat Frantzian, edo bestela inbertsio biziki azkarrak egin batez ere komunikazioa. Aipatu behar da ere, eta hemen aipatu nahiko nuke hemen baditugu bi adibide baita ere, banatzailea betita goizago sartzen da film baten proiektuan,
Egan nahi da, beti eta gehiago, eskubideak erosten ditu gidoia irakurriz. Filmatua izan aitzin. Sartzen da diru hori ekoizpen finantzamenduan, beraz ekoizpen fasea baino lehen ere banatzaileak sekatzen dira. Eta hori interesanta da, adibidez, Akelaje, Pablo Agüeroren Akelaje filmaren zat, atera dena 2008 batean, edo Atajabi eta Mikelatx ere, Eugen Grinena. Hor, Akelajeren kasuan bazen koproduktore bat Frantzian, eta beraz bazen banatzaile frantses bat aspaldian sartua. Eta Eugen Grinen filma produkzio frantsesa da, Frantziako ekoizpen bat da, beraz hor ere banatzaile bat Frantzia mailan hastapenetik hortzen. Beraz hori ere kondutan hartu behar den gauza bat da. Hala ere, eta hori ere esplikatzen da ere, ikusiz ez dela azkenean janduk banaketan sartzea importantea da, baina gero behar da ere edapenerako tresnak. Gaur egun ikusten dugu film bat ateratzen bali da Ipar Euskal Herrian, zinemetan aterako da, baina gero ez du bat ere, baitez bada atsemanen ez dakit plataforma bat, telebista kate bat, bizia aski laburra du. Eta hor ere muga aipatzen delari, muga numerikoa izan daiteke, ez da plataforma batean baita Espainiar estatuan eskuragarri izanen dela hemendik. Muga numerikoak badira, eta hori ere problematika bat da. Hala ere badira dispositibo batzu hori bai erakundek eramanak filmaren bizia eta luzarazten dutenak, berantagoa aipatuko ditut, baina EKAek badu zine eskola deitzen den dispositibo bat, eta gaur egun departamentuak ere abiarazi du jadanik duen dispositibo batean, Kollegio Zinema deitzen dena, eksperimentazio bat abiarazi du eta proposatzen du gaur egun ere euskal film bat ikasleak. Beraz, badira ere dispositibo batzu filmen biziarazteko. Ikusten dut denbora itzina doala, beraz, joan naiz fiteago. Ejan dut ene metodologiaren beste parte importante bat eta helburuetarik bat baita ere dela ikustea gaur egun zertan den zinema arloa Ipar Euskal Herrian. Eta hortarako profesionalekin hainbat elgarrizketa burutzen ditut. Eta hor aipatuko nahi, beraz egiten ditut beraz sortzaileekin, teknikariekin, banatzaileekin, ekoizleekin, zinemagelekin eta formakuntza egiturekin, horiak Ipar Euskal Herrikoekin. Baina ez dut astirik ukanen denen garatzeko, orduan sortzaileen hitza pixka bat aitzinean emanen dut azken onduko 5 minutuetan. Orotarat beraz, 25 profesionalekin egin ditut elgarrizketak, baina 5 sortzailerekin, sortzaileak aipatzen dituztelarik dira gidoilariak eta filmegileak. Gure kasuan ardura biak berpertsona dira film batean, ez? Ipar Euskal Herrian idazten dituzte filmak eta gero egiten dituzte haien filmak. Beraz, hemen 5 pertsona horien lekukotasuna ekarriko dut. Galdezkatu dituzten pertsonak denak 40 urte petikakoak ziren. Beraz, hasti gazteak, 3 emazte eta 2 gizon dira. Horietarik 4 euskarazko proiektuak badituzte, euskal filmak egiteko xedea beraz. Eta horietarik 3 badute zinez esperientzia aski azkarra, gutienez 3 film egin baitituzte, film luze. Eta besteak edo eskolatik atera behi dira, edo esperientzia laburragoa dute, hasteko arlo hortan. Beraz, zer ateratzen alda elkarrizketa horietatik? Lehenik, pertsona horien artean ikusten da denek ikasketak egin dituztela ikusentzunezkoan edo zineman, edo biak. Batek adibidez Lusazeko dokumental mastera egin du, beste bat Kubako zinema eskolan ibili da, edo beste bat FEMIS, Frantziako zinema eskola ospetsutik pasatu da.
Ohartzen gira baita ere, Euskaldunek direnek badutela aheman gehiago Ego Euskal Herriarekin, alde batetik ikasketetan handik pasatu dira, edo Andoaineko ikusentzunezko eskolatik, edo adibidez Mondragoneko unibertsitatetik, eta oroak ere, haien proiektuak gauzatzeko momentuan, lan egiten dutela, gehiago itzultzen direla hegoalderuntz, lan egiten dute hegoaldeko profesionalekin, baina itzultzen dira ere hango laguntzetarat. Piskata aipatzeko, batzuek Jaurlaritzaren idazketa laguntza ukan dute, hango egonaldi batean parte hartu du beste batek, edo bestelako burtsa batzuk dituzte, batek ere adibidez berriki, Udalbiltzaren geuretik sortua programaren bitartez, fikzio labur bat egin ahal izan du. Besteak, Euskaraz eta Gazteleraz hitz egiteko ez direnak hain zaitasun gehiago dutenek, berek hizkuntzaren gaia, zinez mugabat bezala ikusten dute, eta berez haiek gehiago frantziari begiratzen dute beren proiektuen gauzatzeko. Autoreen dako, Euskaraz zinez, Euskaraz egitea autu artistiko bat dela ezan daiteke, zinez kondatu nahi dutenaren historiaren zerbitzuko dena. Ez dute muga bat bezala identifikatzen, eta denek azpimarratzen dute azkenean zinemak dena ahalbidetzen duela, adibidez azpidatzien bitartez. Hala ere, erraiten dute zenbait aldiz aurre iritzi linguistikoak izan daitezkeela, batez ere banatzaileak bilatzeko momentuan. Banatzaile batek adibidez, galdezkatu, elkarrizketatu bati, zinez elez adierazi dio, problema bat izan zitekeela, Euskaraz ez zaitea obra. Eta beste batek basten iritziz, oraindik zinema biziki Parisen zentratua den ahlo bat da, eta beraz ez du uste Euskaraz den film batek frantsesez den film bat bezalako trataera ukan dezakenik banaketa. Beste gauza bat, oroak hemengo sortzaileak beste lekuetako ber problematikak badituzte, egan nahi baita biziki prekarioak direla, haien ofizio hori, eta horrekin kezkak izan gaitena dituzte. Batak erraiten du adibidez, duela 2 urte nire realitatea izigarri gogorra zen, bizi nintzen 380 eurorekin, eta gero berantago, dena aldatu da intermitentzia lortu eta dena aldatu da idazketarako diru laguntza jaso eta gero. Etapa zailena da ez, gehienetan idazten duzu, baina sosik ez da proiektuetarako. Behar dituzu testuak askionak dirua saharazteko, baina testu honen idazteko behar dituzu hilabete batzu, denbora behar duzu, eta iduritzen zait laguntza hori beharrezkoa dela, eta iparaldean ez da existitzen. Bada bordelen, baina nahasia da, ez da bakarrik, ez da bat ere, euskarazko proiektuen laguntzeko. Konturatzen gira ere, biziki gutxi direla sorkuntzaz bizi direnak, gehienetan gidoilariak dira eta egileak haien proiektuetan, baina ez dira bakarrik horrekin bizi. Gaitasun hain dituzte, edo ikusentzunezkoan, edo bideo gintzan ari dira, edo badituzte gaitasun teknikoak ikusentzunezkoare lotuak, edo arlo kulturalean, beste lan kulturali lotuak diren beste lan batzu egiten dituzte. Elkarrizketatu den batek, adibidez, bere ofizioa one man crew bezala identifikatzen du, janai baita pertsona bakarreko ekipa, eta berak azkenean egiten ditu bideogintzaz, komunikazioaz eta bizi da, eta egiten ditu bere fikzio edo bere fikzioak egiten ditu ahal duelarik edo aukera duelarik. Eta beste bat musikaria da, egiten du ikusentzunezkoa eta musikaren artean. Bakar bat zinez bere filmez bakarrik bizitzen da, bere filmak idazten eta egiten, baina berak ere esplikatzen du, diru biziki gutxirekin egiten dituela bere filmak, eta familian, hola dio. Nabarmena da ere elkarrizketetan, autoreek erakunde publikoekiko duten ezagutza eta urruntasuna, eta ez ezagutza barkatu, eta ez ezagutza hori mesfiantza bilakatzen da batzutan, eta bada sentsazio bat ere beren gain ez dutela sinesten. Ideia hori ere
adierazi dute. Adibidez, batek jaiten du, ez dut bat ere menperatzen arlo hori, arlo instituzionala. Ez naiz sekulan egon main inguru batean, eta nola erabakitzen duten eta olako gauzak ez dakit. Baina interesanta litzateke jakitea zergatik ez ziren hartua izan. Jakin gabe guk irudikatzen dugu kor batadun hainitz, ejanez hor bada diru bat egiteko, hor bada lujaldeko publizitatea egiteko. Azkenean instituzioak askotan erabakitzen dutenak ez dakit, segur aski ez dira arlokoak. Azkenean, behar bada trompatzen naiz, ez dudalako ezagutzen. Nik hola ikusten dut. Aurkezten baduzu eta eman duzularik denbora eta hori, txostena egiteko, beden ez bazira hartua jakin behar da zendako. Eta beste batek hau erraiten du. Ez dakit nola banatzen duten haien aurrekondua. Ez dakit non diren beren lehentasunak, baina zinema garatzeko zerbait egitea beharrezkoa liteke, zerbait pizteko, baina ez dakit nola ibiltzen diren instituzio horiek. Pixka bat ignorantea naiz. Azken batek, zinez erraiten du ere, gure proiektuak aurkezten dugularik ez gira serioski hartuak. Hala ere, sustengoak identifikatzen dituzte lujaldean, eta hola, badira egitura batzu behin eta berriz entzuten direnak elkarrizketetan, ALKA, beraz Akitania Berriko agentzia, zinema gela batzu ere, Le Select eta La Talent, hainitz berriz heldu dira, Kanal Dude, hori elkarrizketa guztietan aipatzen da, sustengo hori, eta EKE baita ere, zenbait alditan. Beraz, hori da pixka bat hor aipatu dautzuet sortzaileen ikuspegia, beraz gauza bera gero egiten dut teknikariekin, ekoizleekin eta oastean aipatu dituztanekin, eta beraz aldi guziz begiratzen dut zer diren proiektuak, euskara zer diren, mugaz gaindiko ahemana zertan den, lujaldean nola kokatzen den beren egitasmoa eta beren proiektua, eta erakundeekin nolako ahemana duten. Nun sekatzen duten sustengoa. Beraz, azken 5 minuta hartuko ditut edo erakundeen gaia aipatzeko. Dena beraz, ene ikergaiaren ardatz importante bat. Eta aipatuko ditut sustut bakarrik hemengo erakundeak eta zer egiten duten azkenean ahloan. Hasiko niz Euskal Kultur Erakundearekin. Oastean deia aipatu dut, Euskal Kultur Erakundeak Euskal Zinemaren inguruko gogoeta bat eramaiten du aspaldian, eta batez ere edapenaren ingurukoa dena. Oastean errandut, 2015an beraz Gabarra Films egitasmoa bultzatu zuten eta lagundu zuten. Gabarra Filmsek, Ameka Film beden banatu ditu 2013 eta 2019 tartean. Eta hortarako, horren gauzatzeko, EKAek 28.500 euro inbertitu zuen proiektu hortan, Ameka Film bakots guti gora bera 2.500 euro. Eta besteak beste, zenta lagundu ditu baita ere irudi eziketarako ekintza batzu, festivalak, gaualdi bereziak, ikerlan batzu eta argitalpen batzu ere, denak Euskal Zinemaren inguruan. Banaketa lotua zen laguntza 2019an edapenerako laguntza bilakatzen da, eta beraz, oastean errandutan bezala, gaur egun zinema gelak dituzte laguntzen direktuki. Aipatu behar da, eta oastean pixka bat aipatu dut ere zineskola dispositiboa. Dispositibo hori hastapenean dora 21 urte abiatu zen, udalekuk zuen bultzatu. Zinema 15 aldia egiten zuten garaian, eta ideia zen aixialdi denboran, beraz Euskal Filmak erakustea aurrer. Baina egiten zen aski, sasi banaketa bat zen, pixka bat etzen, zinez oastean aipatu dutan banaketa hori, zinez joiten ziren viza baten txeka, deklarapenak baldir, eta negoziaketak, eta horta etzen hola egiten. Beraz, zinema gelentzat etzen ere biziki praktikoa, 2017an, pixka bat ofizialago bilakatu zen ekimen hori, eta zine eskola bilakatu zen, eta orduan ikastetxeak proposatzen zen.
eta gaur egun oino proposatzen dira, urtero ikastetxeetan diren aurrer, 3 film, eta joaiten dira ikusterat zinema gelarat, hor hemen datu batzua aipatzeko, 2019 ikasturtekoak. Ikusten, brotarat latanoita 15 proiektzio izan ziren, 60 ikastetxek parte hartu zuten, sail desberdinetakoak, pribatua, publikoa, sehaska, eta beraz, 3.651 ikasle. Beraz, hori beren jardueraren gauza importante bat. Hortan ere, badira ere, ez da bakarrik EKE, badira Cinema et Culture, Cinevasion, Cine Euskadi, IKAS eta Ezkunde Nazionalak parte hartzen dute Zine Eskola dispositiboan, plantan emaiten. Eta aipatzeko ere bihitzez, baina badute ere artxiboen inguruan, ikusentzunezko artxiboen inguruan lanketa bat, baina pixkaten egaitik urruntzen denez, ez dut gehiago zehaztuko. Beste, pasatu baino lehen hori, Euskararen erakunde publikoaren kasuan, Euskararen erakunde publikoak ez du direktuki zinema arloan esku hartzen. Berek hala ere, telebistak laguntzen dituzte, edabideak laguntzen dituzte, beraz medio hortatik Kanal Dude adibidez Ludarrak bideo laguntzen dute. Gero, hor ere, irudi eziketaren aldetik ere, ikusiz laguntzen dutela eziketa kulturala, bide hortatik ere sartzen dira. Hirigune elkargoaren kasuan, haiek azkenean baztertu zuten ikusentzunezkoa, hori Gastibetza filmek adibidez hola adierazia izan zitzaien. Baina hala ere lagundu dituzte edapenerako ere hainbat proiektu, adibidez FIPADOK, Atalant, Cinevasion Sarea, horiek dira Zinema Gelen Sare bat, Ipar Euskal Herriko Zinema Gelen Sare bat, Zinegin Festivala ere lagundu izan dituzte garai batez, Kanal Dude baita ere, behin, 2008an, eta berriki Zuku Gailu elkartea, hori aipatuko dugu. Eta garapen ekonomikotik ere laguntza batzu izan dira, adibidez Disnosk deitzen den animaziozko ekoiztetxe bat, Angelun dena, 2008an sortu dena, horrek ukandu sari bat, berrikuntzaren sari bat elkargotik, baina gehiago ekoizpenerako kudeak eta tresna numeriko bat sortzen ari baitira. Departamendua, azken hitz bat departamenduaren inguruan, zenta departamenduan ezan behar da, Frantzian departamenduak zinez jol bat ukan dezaketela zinema arloan, eta badira hainbat lekutan fondo batzu, sustengu fondo batzu, ekoizpenean, idazketan, edapenean laguntzeko. Baina Pirineo Atlantikoetan laguntza hori bazen, baina desagertu zen 2015-2017 urtean artean. Hala ere gelditzen dira oinu laguntza batzu, haiek ere festivalak laguntzen dituzte. Eta bada film komisio bat, beraz filmaketak direlarik komisio bat, ordena azpiegituretan laguntzeko. Aipatzekoa ere beraz oastean erran dut, Kollegio Zinema dispositiboan 2008-2008 urtean esperimentazio bat abiatu dela. Kollegio Zinema dispositiboa beraz hori Frantzia mailako dispositibo bat da, eta proposatzen da kolegioek 3 film ikustea urtean zehar, gehienetan klasikoak direnak. Eta urtean lehen handikotz 4. film opzional bat proposatua izan zaie. Film horiek dira Nora, Lara Izagirren Nora eta Lur eta Amets. Eta beraz, dispositiboan parte hartzen duten, 20 ikastetxek parte hartzen dute dispositiboan, eta horietarik 13-ek 4. filma ikusiko dute beraz euskaraz. Horrek ezan nahi du, 1730 ikasle. Eta hor ere lanketa bat, txosten pedagogiko bat, irudi eziketaren inguruan batez ere, hori ere aldatzen da, zine eskolan biziki hizkuntzari lotua da, txosten pedagogikoa, hor zinez irudi eziketa aipatzen dugu euskal filmetan baita ere. Tailexak ere eta zinetopaketak gaur ikusten dira proiektzio horietan.
Hoja beraz, gaur egun lekuko erakundeak, ez dira beraz zinema arloari ez dute hola dispositiborik bereziki zinema arloa laguntzeko, badira edapenerako zenbait laguntza izan dira, festivaletan batez ere, edo proiekzio batzuen dako, eta hainitz ere irudi heziketatik hor bai erakundeak badutela zerbait egiten dutela. Hala ere, azpimarratzekoa da gauzak pixka bat aldatzen ikusten direla terrenoan, eta hemen hautatu dut argazki bat, hartua izan dena joan den azaruan, Sudoestetik atera dut argazki hori, eta han egin zen beraz Ospitalia zentroan, departamentuaren zentroan, idazketa egonaldi bat, Zukugailua elkarteak antolatu duena. Zukugailua elkartea sortu da 2008an, zinema arloko profesionalek dute sortu, Ipar Euskal Herrikoak denak, eta helburua da beraz Euskal Zinema garatzea eta zinema garatzea Ipar Euskal Herrian. Eta beraz Zukugailua ere joan da erakunde desberdinen ikusterat, eta Zukugailua eta beraz erresidentzia hori adibidez lagundua izan da bai departamentutik, bai Euskal Kultur erakundetik, bai eta ere hirigune elkargotik. Erran nahi baita, eta Zukugailua elkartea oroak beste oastean aipatu dituzten beste erakundeen laguntza ere badu elkarteak. Beraz, gauzak aldatzen ari direla susma daiteke lujaldean, eta hori izanen da ere ondoko urtean ikerketan begiratuko dutana. Eta horrekin bukatuko dut. Beraz, orain galderak egiten ahalko dituzue. Pasarizko dut mikroa, nahi behituzue galderak egin. Denek entzunen dituzte. Edo ez da galerarik izan. Aipatu dituzu eskubideak erosten direla eta kario direna, ez da? Adibidez, hemen filme bat pasatzeko, jadanik egualdean pasatua balin bada, ze interes dute garestitzeko, interesunek edo eskubide hori garestitzeko? Ez bada erosten, teusik gara gelditzen dira? Bai. Orduan, gauza da, ez da, adibidez, Gastibeltza filmekin guk lan egiten dugun maneran, dokumental bat delarik, gehienetan direktoki ekoizleekin edo filmegileekin dugu ahemana. Orduan, hor aski sinpleki egiten dira gauzak, jaiten dugu, banatuko dugu Ipar Euskal Herrian, eta gero irabazien parte bat guk atxikiko dugu, eta bestea zuek ez olako tratuak egiten handira. Arazo bat sortzen da eskubideak deia saldoak direlarik, eta hori aitzinetik saldoak dira. Gertatzen dena da, beraz, filmat ekoizteko, huastean jaiten nuen bezala, egiten duzu finantzaketa plan bat, eta finantzaketa plan bat filma egin aintzin joaiten zira bila edo banatzaile bat, edo saltzaile internazional bat ere batzutan, eta berak dirua inbertituko du aitzinetik. Beraz, gertatzen dena da gehienetan eskubideak deia saldoak dira. Eta batzutan saltzaile internazionalak dituzte. Beraz, saltzaile internazionalari azkenean, bera, zirkuitu komertzial batean da ahunt, eta berdin zaio ikuspegi kulturala ez, jaitea guk Ipar Euskal Herrian nahi dugu erakutsi, berak bururaino sekatuko du, norbait erosteko eskubideak Frantzia guzian, izan plataforma bat, izan telebista bat, izan edo zer, baina dirua egiteko. Hori da pixka bat komplexua, maiz deia saldoak dira, deia emanak dira eskubideak, orduan zaila da, hori da. Adibide bat jaiteko, konkretuki, Agur Etxebeste, egin zuten Aupa Etxebeste, eta dola zamait urte egin zuten Agur Etxebeste, eta hor, saltzaile internazionalak, hori da komedia bat, euskaraz, biziki zaila izanen zen, egiazki Frantzian banaketa normal bat egitea olako film batekin.
Ez da banaketa bat egitea, jana edu sosainitz inbertitzea komunikazioan, eta ba. Beraz, gu joan ginen, ni izan zen lehen esperientzia, joan nintzen, saltzen internazionalen ganat, eta galde egin zituen 20.000 euro. Ikaragriko dirua da. Eta presten napaltzeko, presten napaltzeko 10.000 eurotarat. Eta holako zamak dira ere egiazki zineman. Hola da. Hortako interesanta da ere aitzinetik hartzea banaketaren gauza. Koproduktore bat balima da Frantzian, berak ezagutuko du ere terrenoaren errealitatea eta zer den zinemat bat, film bat banatzea Frantzian. Kanpotik ere gainera bat dute irudimena, kristoen gela initz Frantzian, han segur eginen dugu 1.000 ikusle egez, han dirua eginen da, beraz behar dugu saldu kario bada ikuspegi bat zinema Frantzian zer den, egeza da, baina ez da hain simple. Gero egiten direlarik direktuki tratuak egoaldearekin, eta hori ere importanta da, ere hori zaita terrenoan, ahimana atxikitzeko egileekin eta ekoizleekin, eta iparaldeari begira ere izan dezaten ikuspegi hori ez, pentsatzea bai, han ere erakutsi nahiko ginuke. Esker, beste galderarik? Ustean egan zu, beltzari elkargoak egan zuela, entzirela sartzen arra hortan eta gero ondotik zuku gailor eginen residentzia finantzatu zutela, beraz aldatuta edo elkargoaren kultur politika oinoari dira idazten, nizortan sartuko, baina garai batean egaltzuten ikusentzunezkoa dutela hartzen, eta hor gauza desberdina da ere, zentazinez ekoiztetxe bezala erantzun zuten. Zuku gailo elkarte bat da, beraz dira gauzak simplifikatzen ditu argiki, eta sormen erresidentzia bat da, eta sormen erresidentziak bai laguntzen ditu elkargoak. Ekoiztetxe bat izaitea eta aktibitate industria bat izaitea zinema, hori ere gauza bada pixkat komplikatzen aldituena gauzak aktibitate komertzial bezala ikusia da. Eta beraz laguntzak bideratzeko zailtasunak ukan ditzakete batzuek, eta adibidez hori da EKR-en kasua sartzen girelarik berek elkartea dira, sartzen girelarik hor zirkuito enpresa egituretan, zirkuito komertzialetan eta pixkat aferak komplikatzen ditu, ez baita ere, gaur egun ez baita ere landu gogoetarik hortaz, gogoeta horokor bat. Beste galdera bat, baldin bada? Ez da, aipatu duzu ospitalea zentroa, non da ospitale zentro hori? Ospitalea zentroa Elixarrin da, eta departamentoaren zentro bat da, normalki sustut ondare zentroa da, eta pedagogia zentro bat ere ikastetxeak rezebitzen dituzte, departamentu guzitik. Elixarri... Direk badakizu non den Elixarri? Biziki edera da. Bai. Ematen aldi guzu adibide bat, filma baten adibidea, kanpoan nahi datua izan dena, eta nola gertatu den filma horrentzat. Filma ezagunen bat, hartuko dut hor azkena Akelajiren kasua. Akelaji koprodukzio bat da, hiru estaturen artean, Espainia, Frantzia eta Argentina. Euskal Herrian badu ekoizle, baditu bi ekoizle, bat iparaldean eta bat hegoaldean. Badu Bretainian ere beste bat, anitz ekoizle. Badu banatzaile bat Frantzian, Dulac distribuzioan deitzen dena.
Dulak distribuzio manatzaile aski azkarra da, beraz, zinema initzetan manatua izan da, eta lehen handia da, akelar ez da arjas euskaraz, erdiz euskaraz da, erdiz gazteleraz. Eta film horrek ukandu 50.000 ikusle baino gehiago Frantzian. Eta gaur egun Netflixen da, ene ustez ez Frantzian, baina egoaldean bai eta beste herrialdetan ere pentsatzen dut. Frantzian ere hori berda denbora pixka bat behar egon. Biziki araudia iniz bada Frantzian eta bada kronologia bat aski luzea behar dena errespetatu. Baina uste dut, ez dut zuzukeririk janai, baina animaleko ikusle kopurua egina du munduan zehar filmak plataforma horren bitartez. Eta 50.000 ikusle ez da inbeste Frantzian, baina simbolikoki film betita gutiagok 50.000 ikusleen baja hori gainditzen dute. Beraz, eta euskal film batentzat rekord bat da. Izan dira gero beste film batzu ere, handiako kantzonan jakesta pixka bat, Amamak ere. Amama duan zehar ibili da, azkar. Eta lehenago ere largoi egunean eta horiek ikusgai dira plataformetan.